aurten 4. urtez kurtso amaiera eman zaio aurren hiriari. 4. urtea izan da, ikasturte honetan, eta parte hartu duten aurrak 52 izan dira, Tolosako Laskorain, Samaniego eta Herrikide ikastetxetako lehen hezkuntzako 3. eta 6. mailakoak izan dira. Egin dituzten saiok, 4 saio izan dira, aurrak bakarrik, beste saio bat gurasokin, eta gero azken saioa hemen Zerkauzilan urtero bezalakoa urte amaiera emateko, eta beraien abotsa entzuteko. Aurtengo gaia belaunaldien arteko harremana izan denez, helduak eta gaztetxoen arteko harreman horiek nun, noiz eta nola gauzatu zitezken aztertzen ibili gea. Orduan, lehenengo saioa izan zen azaroaren 14ean, eta izenburu bezala beste garai batzutako Tolosa izenburua jarri genion. Lehenengo saioa izan zenez eta taldekide berriak inkorporatu zirenez, elkarren arteko ezagutza sustatzeko jolasak egin genitun, eta gero voluntari batzuk izan ziren gurekin, adinekoek, Ana Mari, Carmen, Kontxi, Maite eta Benedikto, etorri zaizkigun da aurrek prestatutako galderei erantzun zieten, beraiek aur ziren garaiko bizimodua, jolasak, eskola, kalea, Tolosa nolakoa zen kontatuz. Bigarren saioa izan zaina abenduaren 13an, eta orduan junginan Tolosa mugi ekintza ezagutzea. Eta beraiekin antolatu genuen Tolosatik barna zirkuito bat. Eta jenkana moduko bat antolatu genuen. Eta gero bukaeran inkestatxo bat egin genien, aurrei nola sentitu ziren, da nola ondo pasazuten, edo elkarrekintza hori nola juntzan esateko, eta esan ziguten helduekin denbora konpartitzeko gustokoena daukatena dela, aintzinako jolasak eta eskulanak egitea. Gero 3. saioa izan zaina urtarrilaren 30ean eta elkarketarako herria bezala izendatu genuen. Aurren hiria proiektuaren sortzailea den Francisco Tonucci ezagutzera eman genien, ze bera izan zen hiriak antolatzeko orduan aurren iritzia kontuan hartu behartzela aldarrikatu zuen lehena. 4. saioa izan zen hemen Zerkauzin bai, gurasoekin da aurten gonbidatu genituen ere aiton amonak eta familia osoak atzalde hori konpartitzea. 5. saioa maiatzaren 2an izan zena, hori beti erabiltzen dugu mintza txoko azkeneko saio hori prestatzeko, eta azken saio horretan, badakizuen bezala, izaten da mintza txokoa deitzen den zatia, pixka bat izaten da urteko laburpena edo urte hortako gaiari buruzko iritzi desberdinak. Baita azken saioan aurreratu intzan pixka bat zein izango zen datorren urteko gaia, zein hartu daiteke. Egia da, udaletxean lantzen ari da mugikortasun plan bat. Eta orduan, hortan nahi deguna da beste guztien, hemen ere sail asko parte hartzen dute, eta nola ez, umen ikuspuntegia ere ikusi nahi dugu eta txertatu nahi izango dugu nuke.